Kaixo ongi etorri beste bideo batera. Hemen beste oposizio ariketa bat. Zuriak irabazi behar du. Eta egoera hau oso ohikoa da, non pioiak blokeatuta daude. Baina oposizioa hartzeak irabazten. Eta hemen oposizioa hartzeko mugimendu bakarra errege H6 da. Errege B6 ez delako egin. Bide luzena hartuko dut, motzago egin daiteke ariketa. Errege C6, errege G6, oposizio urruna. Errege C6, errege G6, oposizio urruna. Errege C8, errege F6, oposizio virtual. Noski, errege C8 ordez, errege C6 buetzen badima da, oposizio urruna F8 da, errege F8. Buelta gaitezen gure aldaera nagusira. Errege C8, errege F6, C6 mugitzen badin bada E6, errege D6, errege F6, lehen bezala hemen pare bat aukera ditugu, D6, D8, bakarra ikusiko dugu, errege D6, errege E8, errege E5, errege D6. Gero ikusiko dugu zegetatzen da mantentzen baldin bada hor erregea. Baina hau lehen abiz ikusi behar dugu. Zekatik irabazten du hemen zuriak. Errege D4, errege C6, eta zuria izango da peoia jaten duen lehena. Errege C3, errege B6, errege B3. Eta orain, zuriak zuzbanen jarri behar du errege beltza. Errege B5. Orain, mugitzen den aldetara, zuriak zango du peoi hori. Adibidez, errege C3, errege C5. Eta hau irabaztera. Bueno, ikus ezagun, errege sortzeta gero, segertatzen da, hor gelditzen baldin bada errege beltza. Errege C6. Errege E6. Errege C6, lehen ere hori egin zezakeen, errege D8. Errege B6 ez dagoen ez, oposizio hartuz, errege B6 da irten bide bakarra, errege D6. Errege B8, errege C6, errege A6, errege C6. Eta ematen du hemen beltza ondo dagoela. Baina ez. Noski errege 8 eta gero jango du zuzenean, beraz errege A6, errege B8. Eta orain beltza behartuta dago peoi bat mugitzea. B5, B5, jake, rei B6. Eta orain mugituko dugu erregea, eta hau irabazita da. Eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.